Elkartasuna ardatz duen txikitindendak bigarren eskuko arropa eta materialak saltzen ditu beharretan dauden pertsonak laguntzeko xedearekin. Arratsaldeon ikusentzuleok, Hendaian egongo gara 2023an ateak ireki zituen proiektu hau ezagutzeko, baina lehenik aktualitatea Nerea Olasorekin. Ongi etorri. Airbnb-ren aurkako abantaila fiskalak murrizteko lege proiektua onartua izan da Senatuan. Iñaki Etxaniz sozialistak eramandako testua jada Asamblea Nazionalean onartu zen etxebizitzaren krisiari irtenbide bat emateko eta tartean etxebizitza turistikoekin lortutako diru sarreren egungo abantaila fiskala 40% eta 70% artekoa 40% murriztea bozkatu da. Proiektuaren beste hanketako bat, auzapezei eskumen gehiago ematea tokian tokiko neurri bereziak hartu ahal izateko. Azken urratsa falta da orain, asamblean berriz bozkatu beharko da irailetik goiti indarrean sartzeko. Baionako Etxepare Lizeoan akanpada bat egin dute bart, Palestinako genozidioa salatzeko batetik, baita mundu mailan zabaldu den mobilizazio ziklo berrian ikasle gisa aportazioa egin ahal izateko bestetik. Akanpadaz gain, tailer bat, hitzaldia eta gaubela ere egin dute Etxepareko ikasleek. Kanakiaren sustenguz elkarretaratzea deitu dute Etxebaik eta Labek bertako hautesle erroldaren erreformak sortu dituen mobilizazioen ostean. Kanakiako egia gabe egiten bada bozkaketa bat edo hartzen balin badira erabaki batzu, ikusten da zetentsuak sortzen diren, zeren argi da badela prozesu bat berriz kolonizatzeko Kanakia eta hori salatzen dugu. Erreforma horren onartzeak 1988an bi aldeek izenpeturiko Numeako akordioaren deuseztatzea ekarriko luke Kanakiaren deskolonizazio prozesu adostua zango trabatuz salatu dutenez. 10 urtez lurraldean bizi diren frantziarrei ematen die boto eskubidea erreformak eta indigenen zati handi batek uste du erabaki horrek beren eskubideak murrizten dituela. Baionako suprefetura itzinean eginiko elkarretaratzean esan dutenez, Kanakiako gatazka politikoa ezin da indarrez konpondu eta hildo horretan egun dagoen giro nahasiaren erantzule dela leporatu diote gobernuari elkarretaratzean. Macron gaur da iristeko Kaledonia Berrira elkarrizketa misio bat ezartzeko xedez bozeramaileen hitzetan. Proposatzen duena ez da berriz irekitzea fase bat eztabaidarako, beraz ez doa giroa lasaitzera, baizik eta berriz ere berrestera eta inposatzera berak erabaki duena. Urgentzia egoerak jarraitzen dugu artean eta ekaina amaierar arte luzatu dute parlamentuko bozketa. Bada urte bat ateak ireki dituela Hendaian kokatua den txikitindendak. Beharretan den jendea laguntzeko helburuarekin aurrentzat diren bigarren eskuko jantzi eta materiala proposatzen dute beti ere prezio txikitan. Elkarte bat da, guztei irikia. Umentzako arropak, umentzako materiala, baina prezio txikitan saltzen dugu. Katia Bijart dendako langileak azaldu duenez, dirua ez duten familiei bigarren eskukoak diren gauzak proposatzen dizkiete. Jantzi edo jostailu horiek zakarrontzian ez bukatzeko. Artikulu gehienak dendetako prezioaren erdian salduak dira. Adibidez, neguko aurren pijamak 2 eurotan salduak dira, dendan 15 euro balio dutelarik, eta lo egiteko zakoak 5 eurotan. Zeintzuk dira gehien saltzen dituzten produktuak? Arropak. Bai, arropak, liburuak, jolatuak, baina arropak. Beaucoup de chazottes. Ala nola, jateko aurkiak ere saltzen ditugu prezio merkean daudelako eta dendan oso garestiak direlako. Aurkarroxak ere eta plegatzen diren oheak. Askotan galde egiten dituzte oporretara joateko edo bigarren ohe bat izateko. Oro har, material asko saltzen dugu. Orain arte doaitzak eskini dituzten gehienak Hendaia ingurukoak dira, eta bezeroak perfil ezberdinetako pertsonak dira. Gazte bigotea, baita ere atxunamona, denok. Txikitin denda Hendaiako herriko etxearen lokal batean kokatua dago. Proiektuaren bultzatzaileek espero dute herriko etxearen laguntza jasotzen segitzea beharretan dauden pertsonak elkartasunaren bidetik laguntzen segitu ahal izateko. Zeren zain erabaki gabe.
Gorka Urbizu Biarritzeko Atabalen izan dugu joan den larunbat eta igandean Itzulera bat izeneko bere bakarkako lehen lana aurkezten. Lau urtez oholtzetatik urrun egon ostean, urtarrilean ezustean atera zuen diska aurkezteko egiten ari den bira arrakastatsuan, mukuru bete ditu Lapurdiko kostaldean eskainitako 2 kontzertuak, baita bertaratuen bihotzak ere. Ikusentzuleok lagin txiki honekin gure gaurko agurra. Izan ongi, eta bihar arte. Jartzeko une